UPN-eko 6 ordezkarien erabakiz, onartu da Zizurko zendea Baskuentzearen legeak ezartzen duen zonalde mistotik ez baskofono delakora pasatzeko proposamena aurkeztea. Gaur bukatzen da horretarako epea. Nafarroako gobernuak azken hitza izango badu ere, erreakzio andana sortu du erabakiak. Behatokiko arduradunen ustez, bidegabekeria da hizkuntza eskubideak herritarra bizi den lekuaren baitan aitortzea. Guk esan nahi duguna da hizkuntza eskubideak, giza eskubideak izanik, pertsona guztiei baldintza berdinetan aitortu beharrekoak direla. Eta hor ez dagoela mugek ez dutela inolako zentzurik. Arazoa gainditzeko bidea garbi ikusten du Euskal Herria Bilduko parlamentaria den David Anautek. Horren, guk beti izan dugu mialdiz errepikatuko dugu beti, uste dugu konponbidea dela hain zuzen ere euskararen lege berri bat egitea, ofizialtasuna lurralde osoan, eta gure borroka nagusia hortara zuzenduta dago eta guk hortan saiatu behar dugu. San Fermin ikastolako zuzendariak bestalde, gonbidea luzatu die zendeako zinegotziei zubia zeharkatzeko eta euskara konfrontaziotik aldentzeko. Zendeako jendeari edo batez ere Zizurreko udaletxeari esango nioke hemen zubi badute ikastolara etortzeko eta guk modu positibo batean benetan erakusteko zer da euskera, zer da euskal kultura eta hori lengua nabarrorun dela eta guztion artean bizikidetzaun bat eta ez hori gauzak egitea batzeko, gehitzeko, ez benetan konfrontazioan eta hori eta borrokan eta ez duelako merezi.